Honezkero, Sanfermiak azken txampan sartuak badira, gaurkoarekin hiru egun faltako dira festak amaitzeko. Bargauen justu ba, estruendoa izan zen, ez? Amabiak bat gutxitan ateratzen dira, txistu eta danbor doinu batzuk hasieran soma daitezke, baina behar burrumbak aurre egiten dio eta jendeak ba, eltzeekin, txistuekin, karrakekin eta denekin zarat ateratzen du eta bueno, horretan datza estruendoa, ez? Honezkero mende erdi inguru baduen ohitura arraro horietako bat, Sanferminetako ohitura arraro horietako bat. Bestalde ja korritu da sigarren entzierroa, Victoriano del Río ganadutegiko zezenek entzierro oso azkarra egin dute eta darkaturik ez dagoen eta zauritu hori bai, ba, kolpatu batzuk egon dira eta bueno, arriskutsua izan da, ez, entzierro gehienak bezala. Horrekin batera, ba, bueno, gaur reportai pare batengo ditugu, bata Sanferminetako prezioekin, normalean ostala itzan aldezarreko tabernetan eta ba, taberna batzuetan edo toki batzuetan ba, prezioak puztu iten direlako, edo entzierro ikusteko balkoiak ere neko garesti izaten direlako, eta gero ba, bueno, baita ere, ba, herri Sanferminetako guneari buruz ere ingo dugu erreportai bat, eta hori da dena.